Pentsa ezazu, gau ez etxan zaude, eta bat-batean alarma bat hasten da jotzen. Denak esnatzen dira, bihotza azkar hasten da taupadaka, eta gorputza prest jartzen da arriskuari aurre egiteko. Baina, zer gertatuko litzateke alarma hori inoiz italiko ez balitz? Hori da, neurri handi batean, pertsona askok bizi dutena trauma ondorengo estresa dutenean. Eta guk bideoan zehar, toen laburdura erabilko dugu, trauma ondorengo estresagatiko nahastea definitzeko. Normalean, alarma batek arriskua dagoenean bakarrik jotzen du, eta gero italtzen da. Toenen, ordea, alarma hori askotan piztuta geratzen da, arriskurik egon ezarren. Trauma handi bat bizi ondoren, pertsona batzuen gorputza eta garuna etengabeko arrisku egoeran geratzen dira, naiz eta arriskua jada existitu ez. Biztanleriaren 6%-ik paira dezake, eta edozeini gerta dakioke. Adibidez, gerrako soldaduei, eraso fisiko edo sexuala jasan dutenei edo istripu larri bat bizi dutenei. Gainera, gogoratu, pertsona baten trauma ez da beti beste pertsona baten trauma. Fikzioan maiz aurki ditzakegu adibideak. Hala nola, Peaky Blinders telesailean edota Full Metal Jacket filmean. Baina, galdera interesgarri bat egin dezagun. Uste duzue toen duen pertsona batek eguneroko bizitza normaltasunez jarraitu dezakeela? Erantzuna ez da beti erraza. Sintomak pertsona bakoitzean modu ezberdinetan agertzen direlako. Bat-batean sustu handi bat hartzen duzunean, gorputzak modu ezberdinetan erreakziona dezake. Bai momentuan bertan, baita geroago ere. Gorputzak automatikoki erreakzionatzen duenean, bihotza azkar taupadak hasten da, muskuluak tentsionatu egiten dira, eta arnasketa erritmoa areagotzen da. Batzuetan, trauma gertatu zen lekura itzultzean edo antzeko toki bat ikustean, gorputzak berriro pizten du alarma sistema. Eta gorputzak zera pentatzen du. Arriskua berriro hemen dago, naiz eta horrela ez izan. Zer gertatzen zaie trauma ondorengo estresa pairatzen dutenei? Trauma ondorengo estresaren nahasmenduan, sintomak modu askotan aurkez daitezke. Maiz, oroitzapen intrusiboak agertzen dira, flashbackak edo amets errepikagarriak, eta pertsonak traumaren esperientzia berriro bizitzen ari dela senti dezake. Horrez gain, ekiditeko jokabideak ager daitezke. Trauma baten osteko prozesu biokimikoek, tartean adrenalina, kortisola eta neurotransmisoren desoreka, gorputza etengabeko alerta egoeran mantentzen dute, eta horrek zuzenean eragiten ditu alerta, insomnioa eta ezegonkortasun emozionala. Kortisola estresaren hormona nagusia da, eta suhiltzaileen modura funtzionatzen du. Arriskua dagoenean aktibatzen da, eta arriskua pasatzean itzali egiten da. Toenen alarma sistema gehiago aktibatzen da, eta pentsa daiteke kortisol maila altua izango dela egoerari aurre egiteko. Baina, askotan, kortisol maila baxua agertzen da, eta horrek estresarekiko erantzun desegokia eragin dezake. Glutamatoa eta GABA burmuineko komunikazioaren bi osagai nagusienetarikoak dira, eta auto baten moduko sistema gisa uler daitezke. Glutamatoa azeleragailua da, eta GABA balazta. Normalean, biak orekan egoten dira. Toenen, ordea, azeleragailua gehiegi aktibatzen da, eta balazta ahulagoa da. Horrek, neuronen aktibitate handiagoa, oroitzapen traumatiko indartsuagoak eta hiperalerta eragin ditzake. Gaur egun, nahastearen tratamendu nagusia terapia psikologikoa da. Batez ere, terapia kognitibo-konduktuala, zeinak pazienteari pentsamenduak, emozioak eta traumarekin lotutako erreakzioak lantzen laguntzen zaio. Terapia mota horrek oroitzapen traumatikoak modu seguruagoan prozesatzen eta sintomak pixkanaka murrizten laguntzen du. Sarritan, terapia psikologikoarekin batera, farmakoak ere erabiltzen dira sintomak agintzeko. Ohikoenak antidepresiboak dira, bereziki SSRI motakoak, antzietatea eta depresioa murrizteko erabiltzen direnak. Halaber, kasu batzuetan antziolitikoak erabil daitezke antzietate handia kontrolatzeko, eta antipsikotikoak sintoma larriagoak daudenean. Laburbilduz, trauma ondorengo estresa ez da ahultasunaren seinale. Garunak eta gorputzak bizi izan duten arrisku handi bati ematen dioten erantzun bat baizik. Batzuetan, alarma sistema piztuta geratzen da, baina horrek ez du esan nahi itzali ezin denik. Garrantzitsua da jakitea laguntza badagoela. Terapia, tratamendua eta ingurukoen babesa funtsezkoak izan daitezke pertsona batek pixkanaka segurtasun sentsazioa berreskuratzeko. Azken finean, nahasmendua ulertzea da lehen pausua. Epaitu beharrean, ulertu. Isilarazi beharrean, entzun.